Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera jantzi sudurgorriak, gaur paiazuen eguna da eta. Ospakizuna ez da oso aspaldikoa, baina ofizioa bai. Egiptoko 5. dinastian, errege gortean bufoien presentziari buruzko datuak omen daude. Bestalde, greziarrek eta erromatarrek paiazoak aipatzen zituzten antzezlan satirikoetan eta Txinan, Kristo aurreko 2. mendean bufoiak ere erregen kortaren parte omen ziren. Mexikon Moctezumak bere gorteak barre eragiten zioten nano eta bufoi konkordunak izan zituen, eta 18. mendean paiazoak zirkoen bitarteko ekitaldietako eta antzerki ikuskizunetako entretenimendu nagusia izan ziren. 20. mendearen amaieran pertsonaiak berritu ziren eta gaur egun ezagutzen ditugun paiazoak jaio ziren. Artelan ugariren protagonistak izan dira paiazoak. Paul Cézannen Pierrot de Darlekin, Henri Toulouse-Lautreceken Chocolat, Banskiren Paiaso Loko edo Pablo Picassoren El Paiaso Azul. Picasso esan duzu? Bai, izan du. Entzun hau, duela 50 urte gaurko egunez Picassoren hainbat lan suntsitu zituen. Ez, 50 urte zinua. Zenbat? 54 urte. Hori esan dut? 50 esan duzu. 50, Cabrones. Eta orduan? Ba, eske duela 50 urte Franco hiltzen da, jendeak pentsatuko duen paiazo deitu diogula Frankori. Ui, jainkoak gorde gaitzala bere babesean. Duela 54 urte entzuleok, 54 urte gaurko egunez Picassoren hainbat lan suntsitu zituen eskuin muturreko talde batek Madrilen. Litografiak Deo galerian zeuden ikusgai eta komando de lucha antimarxista izen hartuta galeriari eraso egin zioten. Erasotzaileen artean José Alberto García, Alfonso Moreno, Ricardo Manteca eta Francisco José Aleman izan ziren poliziak edo poliziarekin lotura zuten fasistak. Picassoren 80. urteurrena zen eta efemeride hau prebestu zuten erasoa egiteko. Erasoa edo erasoak hobe esan da, bat baino gehiago izan ziren Bartzelonan beste talde batzuek Molotov bombekin eraso zioten Picassoren Tailer Arte galeriari eta horrek sute batera egin zuen. Instalazioak eta ikusgai zeuden obrak suntsitu egin zituzten. 2 gau beranduago hainbat bomba jaurti zituzten 5 doros liburu dendara. Bertako erakusleioetan margolariari buruzko liburuak zeuden ikusgai. Picasso Frantzian zegoen erbestean eta gaiaren inguruan galdetu zion kazetari batek. Bere erantzuna izan zen hori ez da albistea. Albiste izango litzake Prado museoa erreko balute. No estoy sordo, simplemente es que no atino. Como un lienzo en el Museo del Prado. Pasa el tiempo y nos quedamos a cuadro. Y tú sigues esperando respuestas y no existe la pregunta correcta. Llevas tiempo mirando... Bueno, bai, Pradoko museoa erretzea hitz egin zuen Picassok, baina museoa ez da erre. Halere lapurreta saiakera ugari izan ditu, 5 zehazki guk dakigula. Handiena 1918koa. Urte hartako arratsalde batean, museoko zuzendari orde Jose Garnelo margolariak ikusi zuen berak zahar berritutako delfinaren altxorra izeneko bildumako pieza bat falta egiten zela. Segituan konturatu ziren pieza gehiago ere falta zirela, 18 osotara. Antza denez, garbitzaietako batek abisua pasa zuen esanez pieza batzuk ez zeudela bere tokian. Baina batzuk zahar berritzen ari zirenez, eta inventarioa egoneratu gabe zegoenez, ez zioten garrantziarik eman.
Azkenean, Madrilgo brigada kriminalean ikerketa erantzulea topatu zuen. Lapurtutako piezak desmuntatu eta saldu egin zituzten, harik eta Madrilgo bitxigile batek aztarna bat eman zuen arte eta horrela Rafael Koba aurkitu zuen. Bizizale eta ludopata honek zaindari plaza lortu zuen Prado Museoan eta horrela lapurtu zituen piezak. Noiztik da negarrik eian azdiara ifarra erakusten dut behatzaz arako ergailkaria Ispiluan museoa Sentitzen dut lapurretaren kontorekin jarraitza eta hitz ematen dizet Louvre ez dudala ipatuko, baina beste museo bat bai. Oaklandgo museoko lapurreta duela egun batzuk gertatu zen eta atzo FBI-ak susmagarrien bideo bat argitaratu zen. Bai, beste lapurreta bat Oakland Museum of Californiako gordaiotik 1000 artefaktu historiko baino gehiago lapurtu dituzte gauez eraso ausart batean. Besteak beste bertako bitxi amerikarrak, bolizko objektuak, 19. mendeko dagerrotipoak eta balio handiko erlikiak daude. Kalifornian erregistratutako ebasketa kultural handienetakotzat jotzen da. Oaklandeko polizia eta FBI elkarlanean ari dira abian den ikerketan. Baina kausak beldurra pizten du. Louvreren lapurreta arrakastatxoaren ondoren erakunde kulturalen aurka antolatutako krimen bolada bat sortuko ote den edo. And I'm a roller, put us together, how they gon' stop both us? Whatever she lacks, I'm right over her shoulder. When I'm off track, mommy is keeping me focused. So let's lock this down like it's supposed to be. The 03, Bonnie and Clyde, Hov and B, holla. All I need in this life is sin. It's me and my girlfriend, me and my girlfriend. Down the ride to the very end. It's me and my boyfriend, me and my boyfriend. That's right, all I need in this life is sin. A ber, Goiuri, hemen gidoian jartzen du. Goiuri, 2 puntu. Nik beste lapurretat kontatu nahi dizuet. Barkatu. Lapurreta guztiak zu kontatzen dizkiguzu. Eske badakizu nere gai gustokoena dela. Bereziki arte lapurretak, ez gero etxeetan egiten diren lapurretak ez zaizkira inbeste interesatzen, kotxera sartu dira eta nere txaketa eraman dute, hori ez zait. Ja, beste maila baino, nola esaten da? Parcerita zoaz Kolombiara. Txen, nola ditze zaio. Eskularru txuriak, hori da. Kolombiara joango naiz, ze gaurko egunez 1981 urtean, el atraco del siglo deitutako lapurreta bat gertatu zen Bogotako Caja Agrarian. Ia $3.000 milioi eraman zituzten. Bankutik gertu zegoen La Florida kafetegia lokatu zuten, kartel bat jarri zuten esanez jatetxe berri bat irekiko zutela bertan eta lanean ari zirela. Bitartean 10 bat lagunek 21 metroko lurrazpiko tunela egin zuten, bazekiten bankuak zer segurtasun neurri zituen, hilabete batzuk lehenago prentsaurreko bat egin zutelako hain zuzen ere neurri horien berri ematen. Eta bazekiten azaroren 5 izan behar zuela lapurretak, izan ere egun horretan poliziak mendeurrena ospatzen zuen eta lanpetuta ibiliko ziren ospakizunetan. Azkenean lapurrak sartu eta 200 segurtasun kaxa ireki zituzten. Pesoak, dolarrak, jenak eta kuleroak topatu zituzten. Bai, kuleroak. Lapurre leitik antzeu ez loguretu, inon geuzia franku albadeu haratu, hori zigeretu. Nik badakit Goiuri bin kuleroak lapurtu zizkiotela. Egia da, drama bada, nire gainera asko gustatzen zitzaizkidan kuleroiek eta Norbaitek topatzen baditu. Egi garbiak, ordularriak, Tiragok ez dizuegu denbora lapurtu nahi, beraz, eman diezaiogun hasiera gaurko saioari. Gaur dantza asko egingo dugu, Aria taldeko kideak datoz, eta badakizue Marinak zer kantatzen duen, ezin bada mugitu adatsa, ez da gure iraultza. Niena ez dantzari finena, baina moldatuko naiz. No. Gartxotun zainen doinotatik aratago podcastaren atal berriaz gozatuko dugu baita ere. Eta Landarte proiektuaren 9. edizioa ezagutuko dugu, Nafarroara bidaia artearen bidez. Entzuleo, guk dena prest daukagu eta kafe makinea martxan. Azaroak 5 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi, 2. kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin jaun Andreok ilapaindegitik pasa, eta Otxandian Lukarekin etorri zegun, Eneko Iturbi. Eta mendi, egunon? Egunon. Opari bat iritsi zego redakziora eta Goiuri dantza egin gabe utzi du, baina Goiuri ez izarandi, egunon? Egunon, egin dezaket horren txerida, Venga, Gora, txera, olatua, Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1062 du, azaroak 5, goizak 10 eta 17 minutu, guiru urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Amets, zatoz jadan igana. Tira, hementxe goizeko 10 eta 19 minutu jotzera doaz eta zuzenean jarraitzen dugu. Bai, naiz irratian bigarren kafean egunon gaztiak diote mendik txatean egunon, ala, ze guapo neko. Zardan gazti izatea, nik hile gutxi daukat beti bixera, eta txapela asko dauzkat, bai, gorka, bizitza. Hasten gara sarrerekin eta gure sarrerak, derrepente bihurtzen dira irtera. Eta horrelako da bizitza, zer egingo diogu. Buruko sarrera zarik niz, entradetaz. Bai, pentsatzen du. Nire, eskeneko dauke pixkatilleak kanpora, Nek sarrerak beharrean dauzka, bai, kanporaka, kabron. Bai, eta egia da, nire familian ez da hola buruzoik. Ara? Begira ba... Hortxe daukazu? Bai, oza, nire itonak ditu 88 urte eta hoa indikan netzaio ez da buruzo hiltzen hasi. Bueno, Turkiara joateko beste itzakiren bat beharko duzu orduan. Bai, hori da. Kapadokiatik globo aerostatikoetan ibiltzea. Adibidez. Edo Bosforoan barrena igeri egitea. Edo kebab bat jatea. Alare dietek kebab honena Berlinen dagoela. Hori izaten dute, bai? Baina sekulako ilarak izaten ditu eta ni naiz inoiz. Ni pasatan nago ilaratik, baina ez nuen ilara egin, bai. Hori ba. Nik kebaba jandakatu, baina hilarari gabe. Berlinen? Ez, Berlinen ez. Euskal Herrian. Euskal Herriko hainbat okitan. Bai, hori da. Eta desordutan, ziurrenik. Nire maite dut aurrekon organista gazte bati egin nion elkarrizketa Urrutxuko eliza irikizian eta flipatu egin on zenbat tripode zeuzkan, ala ze ona. Zenbat tripode. Gorka, zuk tripode diozunean igual organo horren odiak, tuboak eipatu nahi duzu? Edo agian tripodeak zeuzkan bideoak egiten dituelako organoa jotzen duen bitartean. Agian. Bai, pixketarra hori egin baina... kamara berri horiek, zuenak, tengo que investigar. Zen nahi duzu ikertu, Gorka. Aurrekoan Paula ikusi nun azpeitian, eharra eneko dantzari aparta, Goiuri dantza egin du opariarekin, bai? Egia da, Goiurikin duela pixka dantza opariarekin. Kontua da, atetik sartu den oparia nahiko handia zela, eta ordan, besarkatu egin du dela kaxa, eta ordan pixka bat, bai? Horrela, agarrau dantza egin du. Zure kaxa egin duzu dantza. Zein da zure maite duta, Eneko? Nire maite duta, gaur maite duta eta maite ez adazkat. Ara? Biak. Nahi duzun tokitik hasi. Beti negatibotik ikastea hobe da, nik uste, hobeto bukatzeko. Egia da. Eta nire maite ez da, askotan, ez dakit askotan dan, baino batzuetan behintzat sentitzen dut, ikasle garelako, pertsona batzuk, agian, gutxietxi egiten gaituztela elkarrizketa bat egitera goazenean, edo proiektu baterako informazio bat eskatzen dugunean, eta nik batzutan sentitzen dut, profesionalak ez garen ez, agian ez gaituztela berdin tratatzen, eta
nik ulertu ezaket baita batzutan elkarrizketa bat egitera zozenean adibidez urduri zaduela, eta orduan zu lasaitzeko nahiago duzu beste zure jarrera da bestea nolabite mespretxatzea. Eta, nire maite eza hori izango lizak ez zilegi iruditzen jarrera hori hartzea. Ez ikasle nahizelako, beste lanpostu batean egongo banitza eta edozein izango banitza, elitzaiak gustatuko alare mespretxatua izatea. Baina onarekin bukatu nahi zuela esan dueneko. Bai, hori da. Bira, atzo, ni ez dakit badakizu, baina udaran ere praktikatan egon naiz beste edabide batean, eta atzo ere, aspaldiko partez, beste edabideetako jendearekin elkartu nintzen, eta nire maite duta da, askotan, kanpotik ematen duela, edabideen artean badagoela olako pike moduko bat, edo bata bestea nolabite irabazteko, pike moduko bat, eta gero kontua da, elkartzen garenean, denok pertsona garela eta azkenean bata besteari laguntzeko prest gaudela, edo eguneroko konversazio orokorrak eta normalak egite izaten ditugula gure artean, eta ez gerala aritzen aizuk informazio hau dakazu, nik hau dakat, edo hola nola baite lasterketa edo txapelketa batean, ez gaudela txapelketa batean, bezik da, gero laguntzeko prest gaudela. Listen, 2,000 miles I roam just to make this dock my home. Kantutzarra espaliezken hor jartzen, Otis Reddingen Sitting on the Dock of the Bay, kantuarekin ari gara, eta oraindik Otis Reddingen beste bat entzungo dugu, zeona. The very best of Otis Reddingen, rekopilatoriotik, jasotako kantu hau, eta denak dira kantutzarrak, beraz, beste bat prestatuko dute laizter. Baina Goiuri, zein da zure maite duda? Nik bideozkat, baina biak onak, gustuko ditudan gauzak. Lehenengoa da, asko gustatzen zaizkidala logika jolasak. Garai batean nire anaiak bazuen horrelako liburuxka bat, eta asko gustatzen zitzaidan, ez dakit inoiz probatu dituzuen, baina agertzen da, ez dakit, 6 pertsonaia daude, ezta? Eta egin behar duzu pertsonaia bakoitzari lotu, ez dakit, izozki zapore bat, ondartzaren izena eta ofizioa, eta orduan jartzen du, ez dakit, 16 urte dituenari izozki urdina gustatzen zaio. Izozki laranja janduena grosen egon da. Eta horrela pistak ematen dizkizu eta junbertzara, azkenen sudoku bat ezala, baino hitzekin eta izenekin, eta deskartatzen joan behartzara, eta asko gustatzen zaizkit jolasoiek, eta gogoan dut, txikitxoa nintzenean, nera nahiaren liburu horrekin aritzen nintzela, gero urte luzez ahaztuta eduki ditut, baina orain berriro webgune bat topatu dut horrelako jolasak dituenak, eta asko gustatzen zaizkit, beraz, hori xen ere lehenengo maite duta. I don't wanna stop now. With you my life. Eta nere bigarren maite duta da gaur azaroaren 5. eguna dela. Azaroak 5. Eta Durangoko azoka abenduak 5 izango duela hasiera da. Eta abenduaren 5etik 8 izango dela aurtengo Durangoko azokaren edizioa, berezia izango dela 60. edizioa delako, nahiko borobila, eta ondo bidean gu ere han izango garelako, beraz, hilabetetxo falta da, eta nila urduritzen hasi naiz. Baina, urduritasuna gustatzen zait. I've been loving you too long. Nire maite duta duela gutxi jasonolako proposamen bat. Proiektu bat erako proposamen bat, lan proposamen bat zen. Lan proposamen bat luzarorako. Eta batetik ilusio egin zidan pertsona horrek
ura ordezkatzeko nigan pentsatu izana. Berak ere proposatu zidanean, bazekin 89an nik ezezkoa esango niola proposamen horri, badakidalako gustora nabiela egiten nabien gauzetan, eta esku hartan ditudan proiektuetan, baina, berak nik saiatu egin behar noen, da nik ondo egin duzu. Eta konturatu nintzen, proposamen ura, pixkan ere bizitzan, eta suposatuko zuena, zela iraganeko nere bikote batek ziurrenik nigan nahiko zuena. Deiabu bat edukitzen... Hau kontatu izudalako. Bale. Baina zuzu irratean kontatu. Ez, dut uste, hau irratean kontatu dudanik. Eta pentsatu nuen, pertsona ark hau zen nahi zuena. Bere bizitza proiektua zen nik horrelako lan proiektu bat izatea oso orekatu geldi eta gertuko izango zuena. Eta gogoratu nintzen hori izan zela gure talka nagusia, ez? Nik bizimodu konkretu bat eraman nahi nuela, bidaiatzeari uko niola egin nahi, beste modu bat bizi nahi nuela, ez? Eta proposamen horri uko egin nionean, lehenengo 5 o 10 segundu horietan, ez? Bote prontoan, garbi nokan, eskartzen izu pilo bat, baina gauta beste, eta gogoratu nintzen, pertsona hartaz, eta gogoratu nintzen kantu bat idatzi nuela duela urte batzuk, eta esaten zuela, ezkara izan ginenak, baina behintzat ezkara beste inork gugan espero zuena. Eta asko maite dut konfirmatzea, oraindik ere, naizela beste inork gugan espero zuena. Akaso ezkarela izan ginenak, nordaki, izaten ote garen izan ginen haiek, edo zertan den gure iragan ura, gure iraganeko gu ura, baina behintzat bagaudela nahi genuen tokietan edo gutxi gora behera bizitzak aukeran utzi dizkigun nahi genuen bizimodu eta aukeretan, eta hori da nere maite duta, konfirmatzea, ezkarela, izan ginenak, baina ezkarela beste inork gugan espero zuen ura. Goizeko 10:29 minutu dira, eta poliki guk ere aurrera egin beharko dugu, maite duten tarte atzean utzita, baina hemen galderaketa hasi dira dagoeneko gure txatean ere, eta, erantzuten hasiko gara. Nekane altzelaik egunon politiek, egunon nekane, nekane altzela ja ez da bil Egipto inguruan, baina bere Egiptoko lagunek bigarren kafea entzun dute eta horrek posten gaitu. Gorkak dio, keba, pikez dao, ni herriko beste komunikabideken ondo eramaten gara. Dendenekin ez, baina orokorrean uste dut giroa hona izaten dela. Nik ulertuteneko esan duen hori, bai. Eramango dizuet kafea, eta ingo dugu dantza Durangoko azokazari da, eneko, goiuri, eta indiokarek galdetzen du labankada egongo den. Nik erantzungo dizuteneko, ez da labankadarik egongo. Eneko, barkatu indioker. Duela 3 urte egin genuen labankada, joan den urtean egin genuen bigarren denboraldia, ondo bidean, datorren denboraldian, 3. denboraldi bat izango da, baina lan asko dago labankadaren atzean, eta urtero horrelako proiektu batean murgiltzeko ere, beti ezkabiltza, eta, bestelako proiektu, podcast eta fikzioak ere baditu esku artean, eta joango gara zuei nolabait erakusten hemen bigarren kafean, naiz irratian, sortzen goazen gauza hori esek, baina horten labankadarik ez da egon. Beraz lasai, ez dizu inork Durangoko azokako estan baten azpian odoletan utziko eta. Ni ostira larratxaldean, da gero larun batean diganden eguerdi arte egongo naiz Durangoko azokan dio Gorkak. Indioker etorri, indioker animatzen bada, anima da dira. Baina guk poliki aurrera egingo dugu, entzuriok esan da bezala, gaurko bigarren kafe hau, nolabait, lehenengo gure gonbidatuarekin elkar banatu nahi dugulako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jarzaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informazaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo nizuela Iker. Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona ona naiz.
Lendabiziko kantu honetan, ez, haulen kontrol honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Facerra. Facerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait, hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta facerraren arteko desberdintasuna? Nik facerra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, bai, ez dakit zehazki zein den, bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena, eta berak... Ordunen ere, jotze duna, tarteka. Tartezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino tortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik... Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sakonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko, orduan, bueno, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Karo, ez Bizkaian izan nintzen bizitzen eta orduan horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gaztelerako. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte, puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Keep calm and bigarren kafea. Nafarroa, Euskal Herriaren giltzarria. Euskal Herrian beste inoin ez bezala, hor aurkituko dituzue gizakiak oraindik zapaldu ez dituen basoak. Beste mendietan galdu diren arbolamotak. Euskera hutsez mintzo diren errekastoak. Nafarroak ditu Euskal Herriko mendirik garaienak, ibairik luzaenak, basorik handienak, ibarrik kantarienak. Gizakumeak ere handira ezberdinenak. Zaintzenan eskaba Eskapu egin nahi dudan kotxean. Gotzon Garataren Elizondoko eskutitzak eleberriaren zati hau, erabat aproposa iruditu zait, Nafarroko 5 herrietara egin behar dugun bidaia girotzeko. Arbontze, Bargota, Garde, Melida eta Puyuko udalerriak. Izan ere, Landarte proiektuaren 9. edizioa egin dute herri horietan. Eta zertan datza? Bada, sortzaiek sorkuntza garaikideko partaietza prozesuak gauzatu dituzte eta sortzaile horietako bat dugu telefonaren bestaldean. Marta Elia Aldabe, egunon? Egunon. Ados zaude Gotzon Garatek dioenarekin Nafarroak ditu gizakume desberdinenak? Ja, ez dakit. Literariaki oso ongi geratzen da, bai. Bueno, zu Bargotan aritu zara, Bargotan egon zara, 260 inguru, biztanle inguru ditu herriak, eta ara heldu zarazu zure proiektuarekin badakit. Bueno, hilabete luzeko kontua dela hau, baina hasteko jakin nahiko nuke lehenengo hartu eman hori nolakoa izan zen? Bueno, gu iristen gara, sortzaileak iristen gara herrietara uztailan, eta Bargotak daukan berezitasuna edo izan zen, udaran bere biztanleak hirukoizten direla. Orduan, klaro, gu iritsi ginen, ni iritsi nintzen herrira, momentu kakotzen artean irreal batean, 700 bat biztanle zituen momentu batean. Eta llegatu ginenean, emakumeak eman ziguten ongi etorria. Bargotako emakumeen asoziazioko 2 kideak eta jubilatuenak. Oso harrera beroa izan zen. Beira ze bitxia, udaran horrelako herrietan asko gertatzen da, ez? Jendeak
herrian pasatzen dituela udarak, eta herri askotan, hori, bikoiztu edo hirukoiztu egiten direla biztanleria, baina, bueno, gero, udara pasatzera joan diren horiek, beraien etxeetara itzuli ziren, eta herriagian herriago geratu zen. Hori da, orain berez proiektua garatzen hasi zenean, izan zen ja biztanleria errealarekin, Baina, bargotan udazkena eta negua pasatzen duten pertsonekin, bai. Horrelako proiektu bat egiteko, ze aipatu dut nik, ez? Sorkuntza garaikideko partaietza prozesuak izango zela horrela proiektuaren deskribapena, hitz batzutan oso asko laburbildu beharko bagenu eta orduan partaietza prozesu bat denez, zer egin duzu gehiago, ikusi ala entzun? Biak, ikusi eta entzun asko, bai. Osea, azken finean, uztaia eta abuztua batez ere izan da entzun eta ikusi, bai, nola herriko dinamikak, paisaia, praktikak, nola erlazionatzen diren, bai, batez ere entzun. Eta gero beste erdia, egin, bai. Zure proiektuak, bi ardatz ditu, ez? Ardatz nagusi edo hori zen asmoa behintzat, gaur egun bargotan dauden emakume taldeak aztertze alde batetik, eta bestetik ahozko transmisiorako eta ondorioz herriaren oroimen izaera eta nortasunerako giltzarri diren jardun historikoak ikustaraztea. Zure asmoak bete dituzu? Bueno, bai zorionez, bai ezen erresa, ezen nahiko hori exigentea zen, bilatzen zena, baina bai sortu dira, aitzakia izan zen 19. mendearen bukaeran ematen ziren emakumeen zirkulu batzuk, deitzen zirela kandiladas, eta emakume hauek biltzen ziren arilkatzearen lanaren inguruan. Baina zirkulu hauek desagertu ziren, bai elektrizitatea etorri zerako, ze beraiek elkartzen ziren kandil baten inguruan. Bai horregatik edo baita ere eunak jas erosten alzirelako, ez zirelako egin behar. Horregatik desagertu ziren eta proposamen honek nahi zion erantzun, berriz ekartzera zirkulu hauek, baina modu garaikide batean. Orduan, lortu da emakume hauek elkartzea beraiek nahi zuten bezala, beharrei erantzuten. Beraiek erabakit dute non, zertako eta zer egin nahi zuten, baina beraien aurrekariekin paralelismoak marrazten, modu batean. Hartu ditugu aurrekarien arauak, zituzten arau batzuk, eta berriro etzi ditugu, leku bat topatu dugu, ze aurrekariek ere bazuten leku espezifiko bat, eta joan gara aurrekariei begiratzen, baina modu garaikidean eraikitzen, Eta, lengua gunean ere, ahozko transmisioaren inguruan, egin genituen elkarrizketa batzuk, emakume hauei, eta bai esaten zuten, askotan elkartzen direla, orain sortu den bilkura honetan elkartzen direla, eta besterik gabe hitz egiten dutela, eta enteratzen direla gauza askotaz, herritik ez ekiten gauza askotan, beraz, bai ematen ari dela berriz ere ahozko transmisio hori, Orduan, alde horretatik oso pozik. Ze ederra horrelako espazioak finkatzeko aukera izatea eta herriak ere ez bere egitea ze polita bien arteko lanketa hau. Bai, oso polita. 9. edizia izan da Landartena, beste herrietan ere, beste 4 herrietan ere aritu dira sortzaile gehiago, eta jakineko genuke, ea prozesu honetan zuek sortzaile desberdinek, harremana izaten duzuen lanean ari zareten bitartean. Bai, gure kasean, sortu genuen Telegram talde bat, eta gure krisialdiak eta gure zalantzak argitzeko, Krisialdi ugari egon dira?
Bueno, garai fase bakoitzean, pues bereak, ez? Gero ere talde hori erabili dugu asko alde burokratikoako zarantz kargitzeko, batez ere. Bueno, proiektua bukatuta edo prozesua bukatuta, zu joango zara herritik, baino lana hor geratuko da. Ez dakit pentsatu duzun, gero noizean behin bueltatu beharko duzula herrira? Bai, egia esan, lehengoan esaten dien emakumei gero, botako zaituztet, faltan botako zaituztet. Bai, noizean behin jeitsi beharko gara, bai. Berez, sortzaile bakoitza badauka bere dokumentalista, argazkiak eta bideoak eta hartzeko, eta egia da, lenguan lagunak esaten ziala, eske azkenean lagunak egin ditugu. Osea, ez, badago hor binkulo bat, bai. Noski bai, ez azkenean, esan dugu, parte hartze prozesu bat izan da, eta horrelako guneetan arituta, hau geratzen dela, eta ziur zutaz asko oroituko direla herritarrak, agian beste udaletxetatik deitu izute horrelako prozesuak egiteko beste herri batzuetan. Bueno, a ver. Bueno, Marta, eskerrik asko gurekin kafe virtual hau hartzeko tartea hartu izanagatik, eta eskerrik asko egin duzun lanarengatik hilabete hauetan, eta jarraituko dugu zure ibilbidea. Agian urrengo batean aurrez aurre kafe bat hartzeko aukera izango dugu. A ver, eskerrik asko zuei, benetan. Ale, agur, Marta. Venga, ale, agur. Don't ask me why, 'cause I don't know it. Whenever I can, I hurt myself, and I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. I am just running to find my way home. Where is my home? I can't find it. Where is my home? Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. I can't see anything. I am falling. Pushing myself as hard as I can and keep on falling. And I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. 'Cause I am just running to find my way home. Where is my home? I cannot find it. Where is my home? Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. Take me home. I'm so tired of excuses taking me away
me from my home. Every mistake I make takes me away from my home. I'm so tired of excuses, they're taking me away from my home. Every mistake Duela egun gutxi batzuk jaso genuen urriaren 30ko eta 31ko lehen bi greba egunen ondoren Euskadiko Goi-mailako teknikari sanitarioen batzordeak, CTSS-ek, eskerrak eman aizizkiela eurekin izan ziren lankide guztiei. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldetako ospitali handien ateetan aurrean egin dituzte elkarretaratzeak, eta Eusko Jaurlaritzan egin den konzentrazio handi hori ere goraipatu dute. Era berean eskerrak eta laguntza eman naizizkien Osakidetzak agindutako, eta alaxe diote, gehiegizko gutxieneko zerbitzuak betetzen aritu diren lankide guztiei. Greba boikotatzen saiatu direla salatu dute CTSS-etik, neurriz kanpoko gutxieneko zerbitzuak inposatuz, komunikabidetan isiltzen saiatu direla, elkarretaratzen arrakasta handia estaltzen, desmotibatzen eta desmobilizatzen saiatu direla, baina ez dutela lortu, inoiz baino batuago daudela. Alaxe diote ez gaituzte geldiaraziko eta azaroaren 3 eta 4 alegia atzo eta eranegun indare handiago itzuliko gara. Eta itzuli ziren Donostiako Unibertsitate Ospitalera, autokanpo kontsultetara, baita esango dut, Gurutzetako Unibertsitate Ospitalera bertara ere. Eta horrexegatik nahi genuen tarte bat hartu CTSS-eko kide den Gontzalekin ere, minutu batzuk egiteko. Gontzal, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eta ezkerrik asko. Bueno, lehenik eta behin Gontzal zer modu zaudete, aipatu duzu egun gogorrak izan direla, greba egun hauek, salatu duzu ere invisibilizazioa, gehiegizko zerbitzu minimoak, baina beste aldean ere, indar asko eta jende askoren babesa izan duzue, ez dakite zenolako ahozaporea utzi dizkizuen borroka egun hauek. Oso pozik eta eskertuta gaude mobilizatu diren guztiekin. Egia da, greba boikoteratzen saiatu direla, neurriz kanpoko gutxieneko zerbitzuak inposatzen, iziltzen bebai, komunikabidetan esateratzen, bai 3 herrialdeetan, bai nazio mailan, baina hau egin du motivazioa, ez dute lortu desmotivazioa, baizik eta motivatu gehiago, borrokan gaudela, hemen gaudela, hankaz gora jarri dugula ospitale guztiak, gerentzia guztiak daude beldurrarekin, guk gelditzen dugunean, teknikaria gelditzen garenean, diagnostiko guztiak, ospitaletan egiten diren diagnostiko eta tratamendu guztiak gelditzen direlako. Orduan, oso garrantzitsua da, hau jakitea eta biztanleria jakitea nortzuk garen, zer egiten dugun, eta noren esku gauden, bebai. Egia da, grebak jarraipen oso zabala izan duela 3 lurraldeetan, esan dezakegu ia 180tik gorakoa izan dela, eta mobilizazioa oso handia izan dela. Eskerrak benetan. Gontzal, teknikari sanitarioen lan baldintzak eskubide horiek borrokatzen ari zarete greba honen bitartez, baina aipatu dut Euskal Autonomia Erkidegoan hainbat mobilizazio egon direla, baita hemendik kanpo ere, Madrilen egon zara zu egunotan. Bai, astelenean izan zen Madrileko elkarteratze handia, manifestazio oso handia, 18.500 pertsona bildu ginen Madrilen, eta jende guztia ez genekien zelako jendetza zegoela. Izan zen oso garrantzitsua. Teknikariak inoiz ez gara horren elkartuta egon. Tarduan, hau, igual balio du borroka asko handiagoa izatea. Eta, igual, greba bebai ez izilarazteko. Egin genuen greban nazio manifestazioa, astelenean hasi ginen Haziendako Ministeriotik, pasa ginen Hezkuntzako Ministeriotik eta bukatu genuen Osasun Ministerioan. Zergatik egin genituen horrelako geldialdiak, eskatzen duguna
3 ministerioekin lotuta daudelako. Batetik Hacienda Ministerioa, hau gure diruaren, grupo B taldearen dirua eman behar dugulako presupuestu general batzuetan, eta orduan hori da Haciendako ministeriotik atera behar da. Gero bai eskatzen duguna da Europako homologazioa, eta Europako titulo moduan, Europan guztiak dira diplomatu, gradu bat, baina Espainian ez. Osea, nazio mailan Europa batasuna guztiak dira diplomatu, baina Espainian atzean geratu gara. Tarduan ezin dugu hemendik kanpo irten eta ezin ditugu kurtsoak eta birziklatu horiek egin. Eta gero bukatzeko, osasun ministerioak, osasun teknikariak garelako. Bai, eta eskatzen dugula, estatu marku honetan daudela orain negozioetan ateratzeko eta guk mantentzeko sanitari profesional moduan. Gontzal, pixkat, nolabait badago egun hauetan deskubrimendu bat, ez aipatzen zenuen zuk, teknikari sanitarioen artean, osasun teknikarien artean, indar eta batura handia, eta pentsatzen dut, honek ere etorkizun hurbilean mobilizazio gehiagotarako eta borroka horretan jarraitzeko aitzakiak edo indarra bintzat eman dizuela, ez? Asko. Hau eman digu indar asko jarraitzeko eta batuta jarraitzeko. Ez dugu nahi siglen atzean egotea eta ez gu gara teknikariak eta gu nahi duguna da nazio mailan guztiak eta herrialde honetan bebai guztia ondo edukitzea Europan mailan kontuan hartzeko, ospitaletan kontuan hartzeko eta ez dugu behar gehiagorik entzutea bebai. Eta esaten duguna, adibidez, erizaintzatik, esaten dutela guk ezin dugula lortu diploma gradua, nik gogoratu nahi diet haiei erizaintzako guztiei, haiek bebai, 1977an, erizaintza zela prestakuntza teknikari ez diplomatu bat, eta lortu zutela. Behintzat ez jarri trabak guri bebai, guk bebai nahi dugu hori, gauza bera. Eurek lortu zuten 77an. Guk bebai lortu nahi dugu, gauza bera delako. Oso garrantzitsua da azkenengo hau. Gontzal, baikor zareten nolabait etorkizunera begira, grebari da lortzen negoziazio horietan, aldarrikapen horietan mugimenduak edo oso epe luzerako, oso arnas luzeko borroka bat izango dela horrik ikusten duzu, Nik uste dut hau izango dela oso luzerako. Baina espero ez. Behintzat espero ez. Baina, daramagu 17 urte bebai izilean bebai. Lortu genuen bere taldeakoa, orain dela 17 urte, eta ez dugu gehiagorik egin. Orduan, gaur nik ikuste, nago posik, eta bebai goibel. Daukat asko, zalantza asko bebai, llegatu gara leku guztietara. Espero baiet. Eta ez izatea greba luzerako, azkenean osasun teknikariak garelako eta pazientarekin egon bar garelako eta osasuna jokuan daukagulako. Entzuten ari garen bidertzeanen kantu honek dion bezala, ez dut atzera egingo, ez dazatela atzera egin aldarrikapen hauetan, CTSSE, edo goi mailako Euskadiko teknikari sanitarioen batzordeak. Indarra, Gontzal, eta eskerrik asko gurekin minutu hauek hartu izanagatik, jarraituko dugu zuen aldarrikapen hauen berri izaten. Mila esker egiteko jartzun pizka bat. Zaindu asko, sarkada bat. Esan da bezala, ez dut atzera egingo bidertzeanen kantuanekin egingo dugu urrengo minututxoa entzuleok, segituan azken ordukoaren bila ere, bagoaz estudio zentraletara, gaur badagoelako azken ordukorik ere gurean. Gudaranoia, askatasuna, zaintza
Goizeko 10 eta 57 minutu, segiton eta 58 izango dira, eta bagoaz gu aurrera entzuleok, hementxe, zuekin bigarren kafe hartzen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kirolak poza ekarri oidu maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611-468-868. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere dut. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan da bezala entzuleok estudio zentraletaragoa, azken ordukoaren bila, Jon Telleria lankidea antxe dugu. Bai, kexo egun handaizela guztioi, azken ordua epaitegietatik datorkigu, batetik Donostian 26 urteko espetxe zigorra ezarri diotela, 13, 14 eta 15 urteko 3 eskari eraso egin zien gizonari. Donostiako masajistaren auzi gisa ezagutu dena da, 2021an izan ziren gertakariak, sexu erasoa jasan zuten emakumei masaje emateko bere burua proposatu zien gizonak eta hor izan
izan ziren erasoak eta beste erasotzaile baten aurkako zigorra ere ezagutu berri dugu, adingabeko sexu ukituak egite egotzita 6 urteko espetxe zigorra ezarri bai diote Erigolatxa Bigon Baioneko entrenatzaile eta Realeko jokalari bilatzaile ohiari. Hoiek beraz azken ordukoak epaitegitatik ere gaur edo hauetatik jasotako ebazpenaren erreakzioa Ernaik gaur goizean egin duena gogoratuko dugu, iaz Galder Barbado eta Aitor Zelaiaren espetxeratzeak salatzeko egindako mobilizazioengatik ia 300.000 euroko zigorrak jaso zituztela Ernaiko dozenaka militantek, epaitegiek ia osorik bertan bera utzi dute ebazpen hori, Ernaik azalutako elegitari arrazoia emanez eta gaur interpelazioa lakoari. Euskal faxistak aurkitu nahi badituzu, bilatu ezazu Arkauten. Mingen Zupiriari egindako deialdia, falangearen urriaren 12ko ura gogoan eta falangeari alfombra gorria jartzen zaion bitartean gazteak kriminalizatzea egotzi dio Ernaik Laukako gobernuari eta beste eguneko protagonista, gaurko protagonista Zoran Mandani da. So Donald Trump, since I know you're watching, Izan ere, New Yorkeko alkate berrie izango da hautagaia aurrerakoia, 50 botuen 50 baino gehiago lortu du, parean Trumpek berak babestutako Andrew Cuomo gobernadore ohia zuen, honek 50 lortu du, eta beraz Zoran Mandani izango da New Yorkeko alkate berria. Errepideetan ez da aparteko arazorik, beraz onaino, informazioaren eguneratzea, bigarren kafeko lankideok, kafea gozo hartzen. Eskerrik asko ba, Jon Telleria, guarriko informazio gehiago hementxe naiz irratian, entzuleok, gubagoaz aurrera doinuetatik aratago tartean murgilduko gara, Ariako lankidez, lagunak eta da kideak, soinu probetan murgiltzen ditugun bitartean, sanda bezala gozatu gartxotun zein letonaren proposamen musikalikin. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa izugarri maite dudan artista bat da. Silvana Estrada da bere izena eta Flores kantua ekarri nahi izan dezuet. Silvana Estrada mexikarra da, asko ezagutuko duzue. Ziurrenik nahiko handi bilakatu zen Te Guardo bere lehen abesti ezagutuko duzue, baina gaurkoan nik Flores ekarri nahi izan dizuet. Kuriositate bezala, jakin Silvana Estradaren gurasoak lutiarrak zirela, hau da biolinak eta txeloak eraikitzen zituztela, eta gainera oso gaztetatik hasi zela musikaren mundu honetan. Esango nuke jazz eta kantu latinoamerikarraren arteko nasketa ederra egiten duena Silvana Estradak, eta beti letra oso bereziak nazten dituela, bere ahots are bereziagoarekin. Ezagutze ez duzunarentzat, lagin ederra izango da Silvana Estrada ezagutzeko. Beraz, aste honetako lehen gomendioa, Flores. Ya no puedo más con esta espera, viviendo a la sombra de otro amor. Si yo para ti soy un problema, si escondes a la luna no brilla el sol. Todo lo que tengo son instantes que oscilan temerosas junto a ti. Si acaso mi cariño es un dilema, toma fuerza o déjalo morir. Vámonos dejando a un lado que donde no crecen flores ya no hay campo. Vámonos dejando a un
crecen flores, yo no canto, yo no canto. Déjame saber si estás cambiando o si después de tal no había más. De breve aparición seré en tu vida para no darle a la gente de qué hablar. Vámonos dejando a un lado que donde no crecen flores ya no hay campo. Vámonos dejando a un lado que donde no crecen flores yo no canto, yo no canto. Hortxe entzun dugu Silvana Estradaren Flores kantu ederra. Aste honetako bigarren gomendioa duela gutxi algoritmoak gomendatu didan talde bat izango da. The Milk Carton Kids. Joe Ryan eta Kenneth Pathengalek osatzen duten Los Angeleseko duo akustiko bat da. Eta umorea, melankolia eta virtuosismo puntu bat ere nasten dutela esango nuke. Euren Michigan kantua ekarri nahi izan dizuet, 60. hamarkadako folk ukituak dituela esan nuke, ahots harmonia oso bereziak eta elkar ezagutu eta nasten diren gitarra moldaketak ere bai. Michigan kantua beraien Prolog izeneko albumean aurkituko duzue, eta esan nuke kotxean zoazela leihoa ireki eta zerura begira lasai arnasten duzu bitartean entzuteko moduko kantu bat dela. Ea gustatzen zaizuen. Hauxe da The Milk Carton Kidsen Michigan kantua. Clouds move over Pontiac skies. Their silent thunder matches mine. I know this feeling from long ago. I wondered, was it gone? But now I know. When she calls, don't send her my way. When it hurts, you'll know it's the right thing. Michigan's in the rear view now. Keep your hands where I could see them. You took the words right out my mouth when you knew that I would need them. What am I supposed to do now without you? Without you.
unannounced, like you'd expected, among broke down brick lines and Motown records. And all that's left is a blind reflection. But you know what's coming and you regret it. So when she calls, don't send her my way. When it hurts most, it's the right thing. Michigan's in rear view now. Keep your hands where I could see them. You took the words right out my mouth when you knew that I would need them. What am I supposed to do now without you? Without you. Michigan's in rear view now. Keep your hands where I could see them. You took the words right out my mouth when you knew that I would need them. What am I supposed to do now without you? Without you. Ederra entzun dugun kantua The Milk Carton Kidsen Michigan izenekoa. Aste honetako hirugarren gomendioa Ray LaMontagne izeneko artista estatubatuarra izango da. Jolene izeneko kantua ezagutu dut nik eta izugarri gustatu zait. Rayk fabrika batean lana egiten omen zuen musikaren bidea hartu bainoen eta Stephen Stills izeneko tipo baten kantua izan zen, musikaren bide hori hartzera bultzatu zuena. Esan Travel izeneko lehen diskoa kaleratu zuela 2004 urtean, eta estatu batuetan bertan, folk garaikidearen ikur ez dakit, baina oso posizio berezian jarri omen zuen. Hori dio hemen arakatu dudan informazioak. Kantu hau esan balada izugarri bat iruditu zaidala. Jolene izena du, berriz diot, baina ez da Dolly Partonen Jolene kantu ezaguna, ez dauka zer ikusirik. Hemen Ray LaMontagnen hautsia ezagutuko dugu, eta inolako artifiziorik gabeko mezu sakona. Izugarri gustatu zait kantu hau, eta ona ekarri nahi izan dut. Ray LaMontagnen Jolene. Cocaine flame in my bloodstream. Sold my coat when I hit Spokane. Bought myself a hard pack of cigarettes in the early morning rain. Lately my hands, they don't feel like mine. My eyes been stung with dust and blind. Held you in my arms one time, lost you just the same.
Jolene, I ain't about to go stray. It's too late. I found myself face down in the ditch, ooze in my hair, blood on my lips. A picture of you holding a picture of me in the pocket of my blue jeans. Still don't know what love means. Still don't know what love means. Jolie, la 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 la. Jolie. Been so long since I've seen your face, I felt a part of this human race. I've been living out of this here suitcase for way too long. Man needs something he can hold on to. 9-pound hammer or a woman like you, either one of them things will do. Jolene, I ain't about to go stray. It's too late. I found myself face down in the ditch, ooze in my hair, blood on my lips. A picture of you holding a picture of me in the pocket of my blue jeans. Still don't know what love means. Still don't know what love means. Jolie, la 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 la. Jolie, la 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 la. Jolie. Hortxe entzun dugu Rei La Montañen Jolene kantu puska. Aste honi agur esateko laugarren gomendio gisa Hazlet kantautore australiarraren Blame the Moon kantua ekarri nahi izan dizuet. Bere Goodbye to the Valley Low izeneko epean aurkitu dezakezue. Folk intimo eta berezia dela esango nuke, barrura begiratzeko sentsibilidade handia duena, eta honek ere gitarra suabeak, halako produkzio atmosferikoak eta belarrira ari zaizun ahots berezi bat nahasten ditu. Beraz, aste honi agur esateko, esan bezala, Hazleten Blame the Moon. Guk entzule urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi, zaindu eta aio. Holes in your pockets, what you lose. Anything you thought was meant for you. Daddy asks you if you stay. Doesn't know he's the one who made you feel this way.
think fights are better off outside. 10 toes and tall grass must feel nice. Go take a slice, there's plenty left. Gonna need your legs for running west. Lately I don't feel inspired. Wish I was a better liar. Maybe that's why I blame the moon. It's too late to be this early. Entzuleo goizeko 11:23 minutu hementxe gara zuekin soinu probak amaituta Ariako lagunak ere prest eta Gartxotun Sain Letonarekin azken minutuetan doinuetatik aratago honetan ederki gozatuta, baina aurrera egin behar du segituan eta Aria Tarrak zuei aurkeztu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bakarra gehitu behar diondik, uste nuela gaur kanto hau joko zutela gure entrevista akustikoan, eta ez dudala asmatu eta ez dakit apostua zeintzen, baina, tira, bizitza horrelakoa da. Marina, Ina, Larra, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Ondo altzarete? Oso ondo, zuekin beti goxo, ez? Bai, saiatzen gara. Saiatzen gara. Tira, soinu proba lanetan ibili gara, utzi ditu preste tramankulo guztiak eta entrevistarekin martxan jartzeko moduan ere. Ba gara, zuk hasi nahi duzu edo nik, Oiuri? Ni hasiko naiz, bai, ze badaukat galdera. Eta da, baietz, Marinak dantzatzen ez badu, ez du sentitzen iraultza, baina honi jakin nahi dut, ea, Larra eta Ina dantzan jarri dituen noizbait. Bueno, noizbait kontzerturen batean Ina pixat gehiago, Larra hor zaila dago, baina, bueno, agian galdera honekin animatuko dira gehiago urrengoan, ez? Pixkat durrera begira igual dantzatzen. Bai, hor. Eta kontzertutik kanpo? Ze bale, kontzertuan Larra gaitzaki dauka, baterian lotuta dagoela. Honi dantza asko hiet. Bai? Bueno, bai, nik usta izatatze hiet, eta a muerte. Zer dian aurriritziak esango nuken, ez ez? Adarra jotzen nahi zait, Marina, edo ez? Nik ere, batzutan ez dakit. Ez, serioari da. Serioari da? Serioari da. Ostra, ez da makala. Ona. Nik ezin taberna sartu eta musikin geldi gotia, nerekin bat ez dator. Ona. Hola, bueno, ez da gutxi. Aizu, Marina, ez da lehenengo bisita, bigarren kafera, baina gauzak asko aldatu dira, orduztik ona esango nuke. Bai, bigarren aldia etortzen gehala, duela 2 urte izan ginen, Ina, Iñaki eta Irurok, lehenengo diskoa aurkezten. Badirudi atzo izan zela, aldi berean badirudi 10 urte pasa diala, eta, bueno, disko berri batekin gatoz, oso soinu ezberdinarekin, nire ustez, apostu polita egin dugu,
ez, soinu freskoagoa eta energia gehiagorekin landua, eta, bueno, garai polita bizitzen ari gea, eta bazuekin partekatzeko. Hortik hasi nahi nuen, disko arketa honek distantzia handia daukate. Nik zendu gauzak asko aldatu dira, bizitza aldatu zego eta gauza asko, baina bi diskoak eskutan hartuta sonoria aldetik, produkzio aldetik, bueno, zutesan tipodetan daudenik, baina desberdinak bai dira, bata eta bestea. Bai, oso desberdinak. Azkenean, lehenengo diskoa nik beti kontatzen dut, ez? Nolabait, disko hori eta taldea sortu ziren paraleloki. Disko hori ni hasi nintzen grabatzen Domenico Garganorekin, Sizilian, Iñaki Ortego teklista nolabait ja gurekin edo nirekin proiektuan zegoela, eta paraleloki taldea sortzen junginen. Disko horrek nolabait orduan dauka, Domenicoren produkzioaren begirada, eta gure bigarren disko hau aurrera begirak daka 5 pertsonaren begirada, bost taldekideen begirada, gehi Uriol Floresena ere ekoizpen lanetan egon delako. Ez da bakarrik Uriolen ikuspegi horrek edo begirada horrek eragin digunik, baizik eta azkenean 2 urte daramatzagu elkarrekin jotzen, kantei beste soinu bat bilatzen saiatzen, gure estiloa eta gure soinua bilatzen saiatzen, eta uste dut agerikoa dala evoluzio hori, ez? Energia hori eta gure identitate musikalaren bilaketa hori nolabait edo horren emaitza dela disko hau. Esango nuke neurri batean erantzun duzulo horrengo galdera, baino akaso hor pixka sakontzeagatik inalarra, disko hori badela taldean jotzen aritu den artista baten edo proiektu baten emaitza, ez? Lehenengo disko hartara iritsi zinen zuzeneko batzuk eginda, igual beste lantalde batekin, eta nolabait dagoeneko ibilbide bat, errepidean kilometro batzuk egin, eta hori eta gero egiten den disko bat, eta hori nolabait inakin hasiko gara, baina nabaritzen dela diskoan, ez? Bai, asko nabaritzen da, nik uste dut. Azkenik, ez dakizen bat alditan jo dituguna besti haue grabatu horretik, ez da? De hecho, esaten genuen ere, bai, gaude jotzen abestiak, ez daudenak inon grabatuta. Jendea galdetzen zigun, ze temazoa hori, ez? Jo, ez zuen azkena antzaren irautza, nurentzun dezaket. Eta lurrera begira pixkat, ez? Dantza egin beharrean bezala, ez? Lurrera begira, ine lurrera begira bizida. Zatu zurrengo kontzertura eta berriz entzungo dezu. Ez dago beste modurik, ez? Eta hori, azkenik lan guzti horren ondoren, ez? Larra? Bai, hori da. Esan du nahiak, kontzertota jotze genuen, kontzertot desente eman ditu, disku graba horretik, eta jendin erantzune ezintzulako abesti hauek inune, erabaki genuen, disko batatzia, eta disko politi hartzen du. Ekaitzatik urrun, norabide aldatu, eta iparraldera itzuli behar, iragana itogu. Uara kantuari gara entzuten, nolabait pista bat eman zigun kantu honek, esan zigun, disko bat badator, eta hemendik dator, eta osut kantu honek barne biltzen duela pixka bat. Bai diskoaren esentzia, igual esentzia tematikoa edo, baina gero letretan ere murgilduko gara, baina batez ere kolore musikalari zegokiona, ez? Aipatu duzu Marina entrevistaren batean entzun dizut popa dagoela hemen, eta aldarrikatu behar dela estiloa, popari egin diozuela lekua disko honetan, hori da nolabait ardatza, baina inungo komplexurik gabe esan da gainera, ez? Bai, eske nila pixkat nazkatuta nago, hemen aldarrikatu, beti esaten diate, Marina, beti zure musikan eta zure elkarrizketetan aldarrikapenak, bai, zergatik ez, aldarrikapenak, ez. Euskal Herrian beti kontsumitu da, eta entzun da, eta sortu da, hainbeste rock, hainbeste punk, eta emakumeok espazioa egiten joan ziren enean, eta joan ginen enean, ez? Beste soinu batzuk ere iritsi ziren ona. Eta popak balio du edozein mezu transmititzeko, edozein sentimendu sentiarazteko, eta uste dut popak eragin handia izan duela gure gizartean, eta horri ere espazioa egiten jarritu behar diogula. Eta poparen sonido horren bila oso ondo ulertu zaituzten bi pertsona. Lehenengo Uriol Floresetaz izango dugu, pixkate koitz lanetan, haren estudioan aritu zarete lanean. Nolakoa izan zen, pixkate
arengana iritsi eta esatea, aizu Oriol, hau dako eskuartean, nondik helduko diogu? Bueno, nik Oriol ezagutu nuen duela urte pila, Izaroren teloneroa izan nintzenean Bartzelonan. Iepa. Eta bueno, hortik aztuta, ez? Eta duela urte bete, ez urte eta piko edo, Larrak kontzertu batera ezin zuen etorri, nik Uriolen kontaktuan ekan, noizbait hitz egin genuen, eta bueno, Larraren ordezko bezala etorri zan, oso gustora egon ginean, eta hor sortu zen aukera, nolabait ez dakitinak zuk kontatu nahi duzun pixat gehiago? Bai, esan dezuna ez. Ikasi zituen gura bestiak, hasi zen komentarioak egiten, eta jo, pixkat esan genuen ostra. Gian Oriolek aldegu lagundu hau gopzatzen ez, pixkat ordenean jartzen ere 5 pertsonaren ideiak. Abesti bakoitzari ere bere hori da. Koherentzia pixka bat eman ez, azkenik ideia asko, eta ni behintzat oso pozik geratu naiz, maitzarekin, bera ezagutzagatik ere bai, eta sortu den errazioagatik. Uriol Floresengan zerbait azpimarratu beharko bagenu, uste dut nikarekin asko jo dut, hainbat proiektutan, eta da sonidoa. Materialaren friki amorratua dela. Aldortatik Larra nolakoa izan da pixkat diskoaren sonido bateristiko horren bilaketa, zenbat utzi diozu, zenbat izan da, hau ja igual ez, bai, o nolakoa izan da hori? Bueno, nire kasun, nola aurreneko aldiz ezan diskoa grabatzen nuna, orduan nik ideek ez nauken, nola funtzionatu zuen, orduan dana bere eskura da, gexen bat, nola beha kontrolatu zuen, behan era, bai, beak alitzen ziren, hau olatzen badeu, beste era batea egiten badeu, zer irutu izten, eta nik izaten jo, bueno, dana ondo irutu zatela, porque ez nula entenditzen, orduan, libertade oso eukidu, perkusio aldetik, behan eduna sartzen, nik oztopo iztio garri, eta intentau dut, aldetan egin, beak esan dugu, hori, sartzen. Bueno, Inigo esan duzu, Oriol Floresen, horrela nabarmentzeko gauza bat dela sonidoa, baina begia ere, bai. Begia? Bai. Fitxatzeko begia? Fitxatzeko begia. Hori egia da, Oriol proiektu askotan egon da, eta proiektu politetan, eta badauka pixkate zen hori artistak harrapatzeko. Kasu honetan, ja, bigarren disko batetzaz ari ginen, baina egia da, Oriolek lehenengo disko askotan ere parte hartu izan duela, eta baduela begi hori, eta uste dute, ekoizpenerako gaitasun hori ere oso aspalditia etorkiola, nik berrio diot, berarekin hainbat proiektutan aritu naiz, batzutan kontzertu solte batzuk egiten, Izaroren kasuan adibidez, baina, bai Iker Laurobarekin momenturen batean, Charlie and the Colors proiektu izan genuen elkarrekin, eta, asko ezagutzen dugu elkar, eta badauka ekoizpenerako, eta tete, hemen hau egiten baduzu edo beste hau, eta uste dut, begi horrez, uste dut Uriolen kutsuaret badariola diskonik. Nik esango nuke ere, gustatuko litzaiake Uriolez esatea, badaukala begirada hori kanta bakoitzaren etekin maksimoa ateratzeko, ez? Kanta bakoitzari ze brillo atera eta nondik jotzeko gaitasun hori, begirada hori badaukala. Eta gero eskuzabaltasuna ere azpimarratuko nuke, mendik Uriolentzat muxu handi bat denon partez. Tete muxu bat, ez egiten zuten hariko den, klasek ematen hariko da kaso. Ezan berezio oso detailistia dela. Bai, bada. Tarteka hemen agertzen dira lora batzuk bigarren kafean eta Urioli bidaltzen ditu, beraz, badazka detaile horiek. Aipatut bat Uriol, bestea, bainat igera bide, berak nahaztu du disko hau, eta nolabait, ekoizpenean niretzat badaude bi ekoizpen, ez? Ekoizpen sonoroa eta ekoizpen musikala, ez? Igual Uriol gehiago onda musikalean eta bai instrumentuen sonido horren bila eta bar, baina gerora nahasketetan ere ekoizpenaren zati bat egiten da, eta kasu honetan, esango dut, bainatik erabidek nazten ditu nire disko guztiak, asko ezagutzen dut bainaten lan egiteko modua, bada, disko honetan beste pieza garrantzitsu bat. Bai, guztiz, zure partez, zure kabuz, ez, kontaktu genuen bainatekin, naiz eta... Enitzen gogoratzen baino, bia. Bai, naiz eta nik ere aspalditik, duela 16 urte ezagutzen dudala bainat, baina bai, Inigoren bitartez kontaktatu genuen bainatekin, eta uste dut oso azkar eta oso ondo harrapatu zuela nundik jonai genuen, zeintzuk ziren gure referentziak, zeintzuk ziren gure lehentasunak eta oso erresa izan da berarekin lan egitea, naiz eta aurrez ez gean Uriolekin bezain beste egon, azkenean gehiago norbanakoaren lana delako nahasketa, ez? Baina
berarekin egon garenean, bueno, oso gustora eta oso erresa izan da, berarekin lan egitea. Dantzan jarri nahi dut nire. Hemen agertzen dira, beste sonido batzuk, ez da kantu bakarra, baina sintetizagailuen presentzia hori oso nabarmen dagoena. Aipatu barra daukagu, Maialenek grabatu dituela bajuak, eta Iñakik teklak eta sintetizagailuak, hemen zaudetin hiruetatik beste bi, orain zuzenean beste jende bat ere badabil bajuan, baina beraiek egon zirela diskoan, Iñaki Ortegoren ikutu hori ere nabaritzen da. Uste dut berak ere bazuela, ez? Betidanik izan du sintetizagailuekiko gogo edo gusto bat, eta ez dakit, kasu honetan sintetarako joera hau, beragatik etorri den, Uriolengatik, zugatik, zuengandik, nolako izan den? Pixkat, jatorrian guk egin genuen lanketa bat, diskoaren ekoizpenarekin astean, kanta bakoitzarentzako erreferentzia batzuk bilatzen. Kanta guztiek dauzkate ezaugarri aman komun batzuk, baina bai egin genuen esfortzua eta nire ustez oso lanketa polita izan zen gainera, kanta bakoitzarentzako ze abestik inspiratzen gaituzte musika aldetik, soinu aldetik, ez? Eta dantzaren iraultzaren txanda iritsi zenean, hasieran zuzenekoetan jotzen genuenean, rock and roll bat zala, ez? Horrekin hautsi nahi izan genuen, diskoari koherentzia sonoro bat emateko, baina baita, igual, zakit nire inaren eta erreferentzia hoien bilaketan gehiago enkajatzen ziguten soinu eta instrumentu hoiekin. Orduan, Iñaki hor Iñakirekin moldaketa lanak egin behar izan genituen ere. Kantu hau zuzenekoetan nik entzunda daukat, nahastuta ere bai, baina zuk diozun bezala oso bestelako kantu bat zen, rock and roll giroko kantu bat edo, erronka bat zen, koherentzia hori mantentzea, baina dantzagarritasuna ez galtzea. Eta uste dut hori lortu dela, ez? Badagoela oso beste formatu batean, baina dantzarako joera baduela, bideoklip bat erosatu duzue dantzan. Uste dut hori ere esperientzia politi izan dela, hainbat emakumerekin egin duzuen elkarlan hori. Ez dakit, bada bigarren singela eta eraberean, kanta garrantzitsu bat ere disko honetan, Marina. Oso garrantzitsua eta gainera jende askorentzat gure lehenengo kanta, ez? Jende askok ezagutu gaitu kanta honekin. Orduan, atzetik dator disko bat, oso ezberdina, esan dugun bezala, ez? Eta dantzaren iraultza da, oihu bat emakume guztiei zuzendua batez ere. Nik ere uste dut dantzagarritasun hori mantendu duela, soinu agian freskoagoetara eraman gaituela, naiz eta gure referentzia gehienak 2000-2010 garren kantak izan, pixat zaharrunoak ea zentzu horretan, baina gurera ekarri ditugu, ez, referentzia hoiek. Nik lehenengo aldiz entzununean, Inigori esan nion Ines entzuten nuela. Osinaga entzuten nuela, bai, bera denuela entzuten baino, erreferentzia bezala edo berak egindako lanak ere, ez dakit somatzen nuela horrelako Ines eta bere... Bai, Gose eta... Gose eta garai horietako kantak etortzen zitizkidala burura, bai. Bai, eta sintetizagailu horietan, igual da, zea maizen garairik modernoenak edo ere, topa daitezke. Baina nik uste, Marina Landaren musika imaginari horretan ere, igual, La Oreja de Van Gogh bezalako taldek ere presentziat izan dutela, ez? Eta norbaitek hau esango zizun. Bai, desentetan esan didate. Ez dakitzeazki dantzaren iraultzagatik, baina orokorrean edo abestean daukadan joeraren batean, edo konposatzean nor zer badagoela, askotan esan didate. Batzuk ere barre egiteko esan izan didate, eta uste dut, hori, popa aldarrikatzen dudan edo dugun momentu honetan, aski dela, ez? Bai, barre baino, 30-40 urte bitarteko belaunaldietan, edo 25-50 urte bitarteko belaunaldietan, La Oreja de Van Goghen 15 kantu daude gure imaginarioan oso sartuta, eta hain barrezka kantatu ez ditugunak. Zedut Espainiar estatuko disko salduena Copperpot, el viaje de Copperpot historian beraiena dela. Zan daiteke, bai, ez da jaukatu, nik uste momentu hau iritsita galderat egin behar dela, pasapalabra aukera emango diogu Marinari. Beldurra,
Ze galdetu behar duzu. Amaia doleire zalea. Pasapalabra indezakezu. Ez egingo. Nere La Oreja de Van Goghekin gertatu zitzaidan nere haurtzaroko taldea zala. Nik jendeak nire inguruan ezagutzen du El viaje de Copperpotetik aurrera. Nik lehenengo diskoa ere ezagutzen dut eta kanta gehienak dakizkit. Orduan niretzako nire haurtzaroa Amaiarekin izan zen. Eta nerabe bihurtu nintzenean guztiarekin hautsi nahi dezun momentu horretan Amaiak utzi eta Leire sartu zen. Eta nire harremana La Oreja de Van Goghekin ere pikutara juntzan. Eski haze garai txarra tokatu zitzaizun. Ze sutilezia erantzuteko, Aizue, ondo, gustatu zait. Ezin uka dezakegu trebetasun komunikatiboare baduela, Marina Landak, eta oso ondo atera dela ontatik, eta mai gainean jarriko diozun borroka bakoitzetik ere ondo aterako dela. Aizue, lehen kantu bat entzongo dugu, elkarrezketa akustikora etorri zarete. Bai. Zein izango da entzongo dugun lehena? Il dolce far niente. Hau da, asmatu ez dudanago, Juri. Saiatu zea. Saiatu naiz, beste asmatu dut gero joko duten hotza hori. Zoazte gure sete akustikora, eta segituan entzongo ditugu entzuleok, gure Ariako lagunak haizearen kontra eskaintzen. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Aria eta beraiek eskainiko diguten lehen kantua Il dolce far niente. Nahi duzuenean.
Hortxe badatoz gure entrevista setera, barkatu, set akustikotik gure elkarrizketa setera bueltan, Ariako lagunak, eta uste dute minutuak ere aurrera badoa zela, eta letren analizian ere murgildu beharko dugula, beraz, ondo baderituzu Goiuri, Sarraskiarekin egingo dugu aurrera. Sarraskia. Bueno, pixka bat erantzun dago, baino nik, letrak irakurtzean, abestiak entzutean, abesti desberdina gainera, torri zaidana burura izan da, ea zenbateko eragina izan duen kontzientzia feministak diskoa idazterakoan. Egia da, kanta bakoitza momentu ezberdin batean dagoela idatzea. Kanta guztiak ez direlako berriak. Eta atzera begira, segurenik, kantaren bat ezberdina izango litzateke. Baina, errealitate baten isla ere badela uste dut, ez? Pertsona feminista batek, edo emakume feminista batek, dauzkan kontraesanak, eta dauzkan bizipenak, eta dauzkan aspirazioak, eta borroka interno hori, ez? Feminista naiz, eta feminista izan nahi dut, eta kanta feministak sortu nahi ditut, edo gutxienez ez toksikotasun bat, edo maitasunaren behar hori transmititzen duten kantak, eta gero dakagu beste aldea, eta da, baina, harreman erromantiko afektiboak horrelakoak dira tamalez gure gizartean, edo horrela bizi ditugu askok, edo batzuetan bakarrik sentitzen naiz, edo, ez, orduan buruan bizipen eta sentsazio horiek guztiak daude, eta uste dut diskoan ere islatuta daudela. Hori oso politia da, zuk esan duzun bezala, errealitate baten isla da, eta niri egia esan asko gustatu zait nabaritu dudala kontzientzia feminista bat, edo betaurreko moreak disko osoan zehar, eta esaldi desberdinetan, eta ez dakit hau meloia den, baina beste batzutan gertatu izan zait, agian beste talde batzuk etorri dinerean ona, edo entzun ditudanean, agian abesti bat idatzi dutela feminismoari buruz, eta gero disko guztian zehar ez dudala nabaritzen kontzientzia feministarik beste letra guztietan, baino badaukatela abesti hau feminismoari buruzko, eta hor geratzen da, eta disko honetan abestiak entzunala desberdinetan eta topatu dudala eta sentitu dudala emakume feminista batek idatzitako kantak direla. Goiuri, uste dela esan didaten gauza politena, niretzat, benetan. Bai, eskerrik asko. Zeondo. Gero konturatu naiz, bi abesti desberdinetan agertzen dela ergela hitza. Eta jakin nahiko nuke, kasualitatea den, edo hitz horrekin baduzu nolabaiteko harremana, ez? Batzutan gertatzen da, noizbait norbaitek esaten dizu hitza, eta gertatzen zaizu hiltzatuta, eta buruan edukitzen dugu, agian subkonsientean edo. Orduan, nola bi aldiz agertzen den, gainera, aurreratuko dizut, azken aldian idatzi dudan kanta batean ere agertzen dela ergela hitza. Orduan ez dakit mantendu beharko dugun edo kendu eta sinonimo bat bilatu. Mantendu, ez da? Mantentza ondo dago. Hori egon dadin, ez? Ni askotan sentiarazten haute ergela. Uste emakume asko hori sentiarazte gaituztela, ergel. Eta izango da hor trauma txiki bat imaginatzen dut. Gero abesti bat egin zait gogorra, gogorra, ez dakit, banoa abestia, abestiak barrenak mugitu dizkit, eta esortu naiz gogorra hitza, Gogorra da, bale, pentsatu dut, gogorra esan dut, eta agian despektiboa da, baina... Ez, gogorra. Ez zait, gogorra egin zait, eta ez zait, jakin nahi nuke, ea nundik sortua den abesti hori. Kanta hori sortu nuen, ni mugimendu feministetan murgiltzen hasi nintzenean, feminizidioez masiboki, estatu mailan masiboki hitz egiten hasi zenean, eta
azkenean albisteetan entzuten dugu etengabe, ez? Emakume bat erail duela bere bikotekide oiak, eta ez naiz ni, ez arazu, baino edozein emakume izan daiteke, kanta honek kontatzen duen historioko protagonista. Eta azkeneko galdera, sarraski honetan. Orain ja, mundu guztia dantzan jarri duzula, aldatuko zenuke dantzan nire arantza hiltzatuena esaldia? Ez nuke aldatuko, kanta ere badatorrelako nik dantzarekin daukadan harreman horretatik, ez? Nik txikitan baleta egiten nuen eta beti sentitzen nuen nire gorputza etzala aproposa baleta egiteko, eta baleteko irakasleak gogorarazten zidan, ez da bakarrik nire paranoia. Eta nire arantza izango da betirako, ze nik baleta utzi izan ez banu, agian ezakit, hemen balet dantzari izugarria nintzen, ez dut uste, baina arantza hori beti egongo da horrez, eta espero dut kanta hau entzuten duen emakume batek, arantza hori ere baldin badauka, pixka bat ateratzen astea. Ederra. Ze ona. Aizue, azken minutuetan murgiltzen ari gara, oraindik hotza entzun behar dugu, eta gainera kontatu behar dugu, soinu probetan gondela erabaki dugula instrumentu bat gehitzea akustiko honi. Bai, gure lagun berezi batekin. Ariaren baimenarekin, eta Iñaki Ortegoren baimenarekin, ezin izan duela gaur gurekin izan kanpoan dabielako, pianoan batuko natzaizue. Bueno, hori leheno paktatu dugu, ez da horrengo... Bai, ez da sorpresa, baina... Paktatu dugula, entxeatu ez dugu entxeatu, baina... Baina ondaterako da. Bai, nik kanto gainera, kantatu dutzuekin holtzan, bai. Jarri dugu bigarren gafean behin baino gehiagotan, aitzakiarik ez daukat, asmatzen dudan, baina, bueno, irukote mila esker eta kanturren bila joan horretik, non ikusi zaitzaketegu urrengo datetan. Datorren astean, justo, azaroaren 12an Oñatin izango gara, heltzean sarrera doakoa da, 7:00, gainera jateko eta edateko zeozer egongo da, animatzen zaituztegu, eta abenduaren 26an ere Kontadoresen izango gara, Donostin. Beste data batzuk ere badauzkagu, baina hemen badakigu TBA, to be announced asko dagoela, ezin dugu lekua ez da ordutegia esan, baina bueno, to be announced, enukan. TBA demora guztian, ez, eta broma egin zian lagun batek behin. Zenbat aldiz joko dezuten TBAan. Orduan oraingoan, laster info gehiago jarri dugu. Así que, bueno, gure webgunean eta gure saretan. LIG, laster info gehiago, ez? Primeran. LIG. Nire lagun batek behin galdetu zen, kabeza de kartel ze talde zen eta ze musika mota egiten zuen Gasteizeko txosnetan, ez da Gasteizko musika jaialdi batean. Eta bera galdetu zen kabeza de kartel ze estilokoa zen. Begazara esan baizuet. Punka ipatu du leno Marinak, punkaren garai handienetan kabeza de kartel izeneko talde bat egotea ere etzan oso arraro izango, beraz. Ina, Larra, Marina, mila esker. Bueno, bagoaz gure set akustikora Goiuri eta zuk eman marko diguzu paso. Vale, oso no. Bueno, batalde, nahi duzuenean. Sentia gertzen doa hotza
zigorra hotza. Ez itxiagoa gelditu lotan aztu denbora, ez du importa galdetu nora, noran indoan hango sorotan gora. Ez itxiagoa gelditu lotan aztu denbora, ez du importa galdetu nora, noran indoan hango sorotan gora hotza. Itxiagoa gelditu lotan aztu denbora, ez du importa galdetu nora, noran indoan hango sorotan gora. Ez itxiagoa, ez itxiagoa, ez itxiagoa, ez itxiagoa, ez itxiagoa. Keep Calm and Bigarren Kafea.